bazkatzen egin nela, zu asko soinu, ba. Ze pasatze hori da. Hala galdian, jamba! Handi bizitzen, jamba! Zertzian, erri joan ertzian, bombak, lertuta. Argi izan bituzeik, zuik etzen itiek, argi ikusizko etorretizizizkitzun, barrua. Eta kontxoliak lehiotan da jarrita, ez tirua sartzeatik. Ne ama beti izan dua fuertia, hortan. Eta atxea izan zinua, atxea. Preparatu, hartu bihertu izuzuna eta martxain bihar dugu. Ez zikola eta bazikola, bega. Hala xe hartu zilo ne amak eta kamioneta batekin hori joan barra nahu ginen. Antziek eta baziek. Aurreneko lan egin zuten, bazterri guztik hartzean etorri ziren. Eta derrepente, bialdu, ingin zen handikan. Eta orduan, dana jarri zituzten, bere zaldik eta bere gauzak, eta han jarri... Zer zango izut, ba... Gauz gutxi, zenbat, oso gutxi. Beste guztik, ja, angelitu ziren, etxian gelditu ziren, gauz guztik. Eta danak utzi, eta mendiz, gau ez, nolakun ginen, tapa. Gure etxak, benga, urten badatoz, zan ba, militarrak eta datozenak. Eta, ala, da hona entxe, otesto burdixan gainean, eruan du muebliak eta danak, burdi baten. Maleta zarra kaltzuten bezala, aurrez beteta eta korrika danak. Ni ama guazen, nora ez nekien baino, ama guazen. Alde nintzun jendeak, haik. Hortiro kasi zehanean etorri zen, baina hortan jende guztet jakame joan gora dena aldeetia. Gizon da Andre, Tume denak, eta odun Rusia eta jende asko guntzala esatez zuen. Zion barko hundi bat, eta esan ziguten ara sartu behar genula. Eta orduan, kaiako zea lurratik, barko hartaraino jarri zituzten tabloi batzuk, ara pasatzeko. Korrika, zerian, gainean zeuden zeak, bombak eta dizioak zenbat jende erori zen orduan. Erori zian, minun pilaka jendeak eta aurrak txikiak, emakumia gehiena, zerian gizonezkoa gutxi zenan. Eta erori eta ito, ez erori eta zean, eta ituta, bai, apuru horrekin. Santanderre sartu ginen barkuen, ez ezabel, dokumentazioa egiz ezabel, taka-traka, mieko lan plaz, holan txik, binarte, holan txik, karga modu honu miek. Guk ezautu genuen zenarre mazte bat, lau seme alaba zituzten, bi aldo zituzten Errusira, hil ziren eta zituzten gehiu ikusi, lau, erraiz esaten da, lau. Tolako asko.